Kontsumo gorabeherak murriztea, energia eraginkortasuna hobetzea, teknologia berrien aldeko apustua bultzatzea eta kotxe elektrikoaren integrazioa indartzea dira isare mikrosare elektriko adimenduaren helburuetako batzuk. Noranzko bi argindar sorkuntza sistema da eta teknologia digitala erabiliz eta sorkuntza iturri bereiztagarriak sortuz, energia aurreztea, fidagarritasuna handitzea eta kostuak murriztea ahalbideratuko ditu. Va a ser muy importante porque tiene elementos para constituir nuevas empresas y nuevos productos en el territorio, generar actividad económica, empleo y al final transformar el enfoque que tenemos en el territorio desde la perspectiva del ámbito económico, nuevos desarrollos económicos en el territorio, que a mí me parece que en este momento es fundamental en el contexto que vivimos de crisis económica y de superación paulatina de esa crisis. Proiektuak 6,6 milioi eurotako aurrekontua du, horietako 4 Gipuzkoako Foru Aldundiak emango ditu, eta 2 berrikuntza ministerioak. Miramongo Parke Teknologikoan jarriko da martxan 2012an, dena den ez da Euskal Autonomia Erkidegoan gisa honetako sarea jartzen den lehenengo aldia. Duela pare bat urte Zamudion 25-30 kilobatio kudeatzen zituen sarea ezarri baitzen.